Bai, eh? Kin? Bueno, badakizuen bezala, izlaria Mariluz Esteban izango da. Enaiz aurkezpenarekin gehiegi luzatuko, ba gehienek edo denek, ezagutzen duzuelako, eta bueno, denboraz pixkata atzeratuak goaz. Bueno, badakizue, bueno, bere bi, bueno, hainbat ikerlerro ditula, baina bueno, garrantzitsuenen artean badaude antropologia feminista, gorputzaren antropologia eta emozioen antropologia, eta bueno, ba gaurkoan ere, ba bueno, horren inguruan hitz egingo du. Bere hitzaldiaren izenburua honakoa da: Gorputzaren eta emozioen teoriaren egokitasuna politika eta ekintza kolektiboaren eraldaketa aztertzeko. Eta bueno, besterik gabe berari emango diot hitza. Bueno, gabon guztioi eta eskerrik asko zuen pazientziagatik. Egia esan, orain ikusiko duzuen moduan, aurkibidean jarri dut azkenengo puntuan gorputz prekarioena, eta nik uste dut gure gorputzak momentu honetan nahiko prekario daudela, baina bueno, saiatuko naiz, ez dakit ordu erdi edo alako bat hitz egiten edo pizkatxo bat gehiago. Bueno, bestela moztuko dute sobre la marcha. Bueno, nondik sortzen da nire ausnarketa hau? Bi puntu daude, batetik, enkargatu didate, bueno, duela hilabete batzuk enkargatu zidaten hitzaldi bat bizikidetzaren gatazka emozionalez Euskal Herrian, eta bueno, nik, bueno, oraindik ez dut egin, ez dut zuzenki horretaz hitz egingo, baina bueno, horretaz egon naiz pentsatzen. Eta beste aldetik, iruditu zitzaidan, ja denbora zela pizka bat lotzeko nire bizitzan dauden bi esperientziak, bata da ni ekintzaia naizela feminismoan batez ere, eta politika, beraz, eta bestetik gorputzaren ikerketa, edo nik egiten dudan ikerketa, ezta? Eta, bueno, gaur egingo dudan ariketa edo proposamena, ba, horti doa, ezta? Saiatu naiz pizka bat ja lotzen alde biak, ezta? Bueno, ikusten duzuenez aurkibidean, nahiko labur egingo dut, sarreratxo bat egingo dut orain, gero saiatuko naiz erantzuten politika berrasmatzen ari da galderari, lotuko dut Jaio Herrerok egin duen zera hitzaldiarekin. Hirugarren puntua galdera ere politik eta subjektu politikoa ikusteko modu alternatiborik aldago, eta batez ere hitz egingo dut Euskal Herriaz, iruditzen zait gaur asko hitz egin adibidez 15M eta lako ez, baina iruditzen zait Euskal Herriaz oso gutxi dakigula gauza hauetaz, partzialki bai, gero esango dut, baina ez orokorrean. Gero, gorputzaren eta emozioen teoria sozialaz hitz egiteko elkarrekin egote eraldatzaileaz hitz egingo dut, proposamen bada. Gero, harreman sozial eta politikoen somatizazioa eta presentziaren krisia proposatuko dut kontzeptua upizka bat, ba, politikaren berrikuspen horren barruan. Eta bukatzeko, zaurgarritasunaren edo vulnerabilidadearen teoria eta politika, eta bi adibide egingo ditut, batez ere bat, isiltasunarena, eta gorputz prekarioena, baina da izango da proposamen bat, beste proposamen batzuk egin daitezkelako. Bueno, sarreran, bueno, hasi nahi dut hitzaldi hau esanez, azken hamarkadetan gizarte zientzietan eta antropologian gorputza eta gorputza esaten dodanean emozioak ere sartzen ditut, gizarteari begiratzeko leku privilegiatu bilakatu dela esango nuke, eta nik uste dut hemen gaudenok ba jabetuta gaudela horretaz. Eta hori ere izango da nire begiratzeko lekua, edo hori izatea nahi dut. Gorputza esaten dudanean, gutxi gorputza betidanik egon da, azken batetan esan daiteke edozein teoria soziala, teoria korporala ere badela, baina badakigu guztiok ere joera hau areagotu egin dela azkenengo 20. mendearen bigarren partean eta azkenengo hamarkadetan, eta joera hau modu simple batez esateko, joera honek eramaten gaitu bizitzaren intensitatea eta haragizkotasuna jasotzera, ezta? Guk hori jaso nahi dugu, ba, zientzia, gizarte zientzietan erabili diren hainbat teoria edo hainbat hurbilpen oso interesgarriak izan dira, baina askotan bizitzea zer den, bizitzaren zentzua bakoitzarentzat edo sozialki, ba, galduta gelditzen zen, eta hori berreskuratu nahi dugu beste hurbilpen batzuen artean gorputzaren teoriarekin edo. Esaten dudanean, hitzaldi honetan gorputza eta emozioak direla gizarteari begiratzeko lekua, edo leku privilegiatua, leku hitza nago hartzen Amador Fernández Sabaterren testo batetik, eta berak esaten du, bueno, edo, ada, moldatuta, esango nuke gorputza ez litzateke, kasu honetan, behaketarako espazio ziurra, baizik eta ezin egonaren zurrunbilo, arazo, bilaketa,
eragin mugiarazi egiten gaituen lekua, galderak egitera behartzen gaituena, gure zaurgarritasuna, gure ahuldadea eta gure sendotasunik eza itzultzen digun lekua, hori dana nahi dut izatea gorputza. Gorputza ez da beraz, edo ez da izango, daukagun zerbait, garen zerbait, baizik eta praktika bat egiten duguna etengabe eraikitzen eta bilakatzen dagoen zerbait. Baina gorputzaz eta emozioz hitz egiteko, hitz egin baino lehen, euskal gizarteari buruz eta Euskal Herrian izan dugun eta dugun kultura politikoaz edo politika ulertzeko edo subjektu politikoaz hitz egin nahi dut apur bat. Bueno, esan beharko genuk ez eta iztu ingurutan ari gara gure azterketa egiten, ez daukan nik orain ez naiz luzatuko horretaz, baina bai esan nahi dut, bueno, hiru elementu aipatu nahi ditut gaur egungo euskal gizarteaz, nik uste dut derrigorrez esan behar dugula transizio demokratikoa deitua izan dena amaitu dela eta ziklo politiko berri baten hasieran gaudela eta hau hitz egiten ari da leku askotan, adibidez feminismoan ere bai. Bigarrenik krisi ekonomikoa jasan dugula, baina bizi maila nahiko altua daukan gizarte batean, orduan hor ere azken batetan krisiak ez gaituen beste jo. Eta hirugarrenik aipatuko nuke etaren armagabetzea edo esango nuke nolabait armarik gabe bizitzeko autua egin omen duen gizarte batean gaudela. Hiru elementu aipatzearren eta pizka bat kontekstualizatzeko esan behar dodan, ezta? Politika berrasmatzen ari da, bueno, gaur goizean entzun diogu Jaio Herrerori eta claro, bere erantzuna da baietz, ezta? Eta bueno, gainera oso diagnostiko bikaina egin du, ez dut errepikatuko jakina, ezta? Baina, bueno, nik baietz eta ezetz pentsatzen dut Euskal Herriari dagokionez, ezta? Orduan, bueno, zergatik gaude honetaz pentsatzen, bueno, azken hamarkadan gertatu diren zenbait gertaerak, zenbait altxamenduk, zenbait matxinadak, politika berpentsatzera eraman gaituzte, edo eraman omen gaituzte. Ez nago ziur nik Euskal Herrian prozesu horretan gauden ala ez. Bueno, ni jarri diot prozesu honi hasiera, baina hau arbitrarioa da, dakigun bezala, Islandian, 2008an, krisi ekonomikoari buruz bertan ematen den erantzuna eta prozesu eratzailea, badakizu gainera hor emakumeek parte hartze esanguratsua dutela, baina bueno, gero ja, aipatu diren hainbat gauza, plazen hartzea Ipar Afrikan, 15M, Kataluniako ekintzak aipatuko nituzkenik independentismoaren alde, eta gurean, ba, gure esku dago maila baten fenomeno berria da, esango genuke, eta jakina herri harresiak eta askeguneak imitazioz egin ditugun protestak edo egiteko modu berriak, ezta? Baina noraino aldatu da edo noraino ez? Honetaz oso labur hitz egingo du, zenik hemen egin behar dodan, edo egin nahi dizuedan proposamena da, Euskal Herrian eta hemen antropologiaren arloan gaudenez edo soziologiarena berdin dit, egin behar duguna da, aztertu behar da, ze kultura politikoa daukagun gaur egun edo politika ikusteko moduan, eta eukidugu azkenengo hamarkadetan. Nik uste horretaz oso gutxi dakigula, eta merezi duko luke etnografiak, graal, nahi dana, lanak egitea horretaz. Uste dut benetan ez dakigula, eno nik bentsat ez dakidala, egin dodan azkenengo denboran da pizkat pentsatzean nire esperientzian eta nire lagun batzuekin hitz egitea, baina egia esan ez daukat jakina da, abia puntu bat besterik ez da ikusiko duzuena, horren esango dodana. Esaten dugunean politika aldatu dela, eta adibidez behiratuta feminismoan idatzi dana estatu mailan, ez hainbeste Euskal Herrian, zertaz hitz egiten ari da? Ba bueno, hemen Josemi Zumalabekoek, hemen zaudetenok, egin duzuen prozesuaz adibidez, militantziak, militantzia moduak, nola aldatu diren, nola ez, hor egon diren kezkak, hor badago lan hori oso, nik uste dut oso importantea da, ezta? Baina, bueno, nik aipatuko nituzke igual lau ardatz pentsatzeko noraino aldatu den politika egiteko moduak. Bata da, helburuak eta agendak nola definitzen diren. Eta hemen, estatu mailan, gaur Jaio Herrerok esaten zuen ez adibidez, oso argi hitz egiten zuen, nik ez dakit hemen hain argia dago dagoen, baina esango nuke zerbait aldatu dela, ni gazteagoan nintzenean, sartu nintzenean feminismoan, helburuak oso ondo finkatuta zeuden gu bageneukan plana urte osorako eta bagenekien zer egin nahi genuen urte osoan. Agenda oso finkatuta zegoen eta gaur egun ez diogu hainbeste balio ematen horri, baizik eta pentsatzen ari gara prozesua dela importantea. Bueno, ez dut gehiago badakizu ezer dan hori. Militantzia moduez, ja hitz egin digute Josemi Zumalabekoek, baina igual taldeen egitura zere bai, hitz egiten da adibidez, gaur egun ditugula talde batzuk oso egonkorrak politika mailan, baina beste batzuk horren egonkorrak ez direnak, desagertu eta agertu egiten direnak, eta hori ere oso interesgarria pentsatzeko nola jarduera politikoa nola egiten ari da.
bigarrena izango zen hau, militantzia moduak eta taldeen egituraz, hirugarrena ekintzena, eta ekintzena bebai, ba, pentsatu behar da oso ondo, eta hau ere, gonbidapen hau egiten dodanean, pentsatzera iraganean, gonbidapena da, bebai, pentsatzeko, dana ez dugula aldatu. Ni kriston kezka sortzen dit, gaur asko entzun da egun osoan zehar, ematen du bizitza aldatu dala, azkenengo hamarkadan politika egiten dugula diferente, dana dela diferente. Nik egia esan, gauza batzuk ikusten ditu diferente, baina beste gauza batzuk ez. Adibidez, ekintzak, adibidetxo bat. Esaten dugu orain performantziak egiten ditugula talako gauzak, eta egia esan, ekintzak oso kreatiboak direla gaur egun. Baina hori, 80. hamarkadan oso kreatiboak ziren adibidez feminismoan ekintzak. Gero galdu zen kreatibidade hori eta berriro bueltatu gara. Ez badugu begiratzen atzera, galtzen dugu eta pentsatzen dugu orain egiten duguna dana dela berria. Eta niri jarrera hori ez zait interesatzen. Bueno, ekintzak izango zen laugarrena izan daiteke talde ezberdinen arteko aliantzez. Jaiok ere hitz egin du horretaz, eta egia da, ba, estatu mailan behintza ematen du feminismoa beste talde batzuekin dagoela aliantzak egiten adibidez, interesgarria da, baina Euskal Herrian esango nuke guk aliantzak egin ditugula feminismo barruan gu elkarrekin egon ginen, PSOEko emakumeak, Ezker Abertzalekoak eta ez dakiz zer, osea, hori ere begiratu iraganera, aber hemen aliantzak nola egin diren eta aliantza hoien inguruan ze gatazkak eta ze problemak egon diren. Bueno, lau ardatz hauen inguruan nire ustez, ba, bueno, sortu behar da, eztabaida eta ikerketa. Baina, bueno, aipatu nahi nuena da Euskal Herriko kultura politikoa aztertzeko beharraz, hitz egin nahi dut, eta bakarrik bi gauza aipatuko ditut, bi ardatz. Bata da, niri iruditzen zaite Euskal Herrian gaur egun, feminismoan, baina orokorrean, dagoela fenomeno bat oso interesgarria, ez dana ikusten Madrilen, edo Katalunian, ez dut esaten ez hobeagoa, ez txarragoa, eta da, asko uztartzen ari garela politika reformista, eta politika eraldatzailea. Feminismoan argi ikusten da, utzi da zue adibide hori jartzen. Gu bagaudeia lokal mailan, ez da udaletxe mailan, bagaude negoziatzen udaletxeekin, eta baditugu jabekuntza eskolak, berdintasun arloak, oza, implikatuta gaude instituzioetan, baina leku horietan saiatzen ari gara politika iraultzaileak egiten. Hori ez daukagu aztertuta, eta nire ustez da oso fenomeno berria, edo Gipuzkoan gertatzen ari dana foro aldundian. Osea, hori dan aztertu berda jakiteko ze politika klase egiten ari garen eta ze problemak sortzen ari diren. Hori ardatz bat izango zen, baina bigarrena honetan pizka bat gehiago geldituko naiz, da ze tradizio politikoa eukidugu eta daukago nire ustez Euskal Herrian. Eta nik uste Euskal Herrian daukagun tradizio politikoa dela oso marxista-leninista. Marxista-leninista esaten dodanean berdin dit Ezker Abertzalea, PC, MK, osea, orokorrean, eta tradizio libertario ere badago jakina, baina minoritarioa da, zoritxarrez esango nukenik, baina orokorrean hegemonikoa da tradizio marxista-leninista. Zertaz ari nahi zen hori esaten dodanean. Esan nahi dodana da, politika hor zuzendaritzek partido politikoetan garrantzia handia zeukatela. Hau da, gizarte oso igualitarista den gizarte batean, zen ikustetu Euskal gizartea oso igualitarista dela, baina ala ere oso zentralistak izan gara, zuzendaritzek partiduetan adibidez boterea handia eukidute, oso kontrolatzaileak izan dira zuzendaritza horiek, eta badin jotzu, eta berdin PC edo Ezker Abertzalea berdin dit, eta oso sektaristak maila baten. Hor sortu da adibidez oso fenomeno interesgarria nire ustez aztertzeke dagoena, eta da mugimendu, gizarte mugimenduak, eta partiduen artean egon diren gatazkak edo harreman onak. Eta hor, orain ez daukagu denborarik, nahi baduzue gero edo garagardo batekin kontatu geizkizue, adibidez, nire talde feministan basaurin euki genituen alako gatazkak. Ze batzutan, klaro, partiduek nahi zutena da, jende bere ganatzea partidura, guk ez genuen gura. Bueno, esan nahi dut, alako gauzak kontinuan batean gainera daudela, oso interesgarriak dira aztertzeko. Zergatik ez ditugu, bueno, ez dakit, igual, esango duzu, eba, nire herrian aztertu da. Nik uste dut ez direla aztertu ganoraz. Ganoraz esan nahi dut, azterketa, lekuan lekuko azterketa, etnografia bat egin behar da horrena, eta jendearekin hitz egin, ze jende hori biziri dago gaur egun. Nik honetaz hitz egin dut, nire lagun batekin Maripaz Díaz, 75 urte ditu, sindikatu eta partidu askotan ibili da bera, eta, klaro, kontatzen dizkizu gauza batzuk, eta esan, espera, grabatu behar dizu, ze dira oso adibide etnografiko onak. Bueno, adibide bat nago ematen, esaten dodanean, begiratu dezagun iraganera, eta jakin dezagun politika egiteko modua Euskal Herrian, zelakoa dan eta zertaz ari garen
horretaz hitz egiten ari garenean, eta ez pentsatu gaur egun ja asmatu dugula politika egiteko modu berriak. Ze gainera problema badaukago, ez badugu begiratzen atzera, errepikatuko ditugu akatsak. Ze hor oso Ernestoren hitzak oso barneratuta ditugu, oso gorputzera, edo Gorkak ere hitz egin duenean futbolarena, ba, bueno, politikan ere oso barneratuta ditugu egiteko modu batzuk. Horretaz nik uste asko gehiago pentsatu. Bueno, hor usten dut, ze da azken batetan gomidapen ban. Politik eta subjektu politikoa ikusteko modu alternatiborik aldago, hitz egiten ari da honetaz. Nik uste dut Euskal Herrian oso minaritaria os bada ezetz ez dagoela, baina hitz egiten ari da eta niri oso iradokitzaia iruditzen zait. Adibidez, ekarriko dut berriro Amador Fernández Savater, eta Amador Fernández Savaterrek horrela definitzen du orain arte, esango nuke gaur egun ere, politika zer den, esaten du, aipua gazteleraz irakurriko dut. Política era el horizonte de sentido que hacía relevante la vida, acción, intensidades colectivas, manifestaciones, lucha, centros sociales, proyectos, disputas, mil encuentros y reuniones, lecturas y aprendizajes, afectos y sueños. Se trataba de transformarse uno mismo en el interior de un movimiento de transformación social. Nada que ver con la política de los políticos, el referente eran los movimientos sociales. Unos espacios, unos modos de hacer y unas complicidades organizados para despegar de una realidad que se nos caía encima. Debíamos proyectar constantemente la imagen de que sabíamos, de que todo va bien, de que tenemos las cosas bajo control, de que somos fuertes, pero no nos exige demasiadas veces lo mismo el activismo político. Lucha, resultados, la respuesta en la boca, la moral siempre alta. Fuera los tímidos, los dubitativos y los melancólicos, dice él. Sigue, podemos estar de acuerdo o no. La política se vino abajo como respuesta, como solución, pero persiste como pregunta tan abierta como una herida. Bueno, nik uste dut, irakurri dodana politika ikusteko moduan da gaur egun nik neuk daukadan ideia, naiz eta orain hausitan jarriko dodan, ezta? Beste aldetik ekarri nahi dut bebai hemen, Franco Berardi, filosofo italiar bat, Bifo, berak esaten du gauza bat gainera oso batera doana aurreko mailan esan diren gauza batzurekin. Matxina da kolektibo bat, esaten du berak, fenomeno fisiko, afektibo eta erotikoa da. Gizarte mugimendua, nire ustez, da fenomeno fisiko, afektibo eta erotikoa. Claro, hemen, pentsatu beharko nuke, zertaz ari garen fisiko esaten dugunean, afektibo edo emozional edo erotikoa. Baina gustatu zait, ideia hori gustatzen zaitzen, nire ustez jartzen gaitu beste modu batez ikusteko gure harremanak politikan, ez da? Eta Berardik, bere aipu bat ere ekartzen dut, gazteleraz, esaten du, las utopías de la modernidad eran utopías violentas y esperanzadas, esto es, en última instancia, desilusionantes, consagradas al arrepentimiento, al fracaso, decía Ayayo hoy, ¿no? Nuestra fuerza ya no puede basarse en el ímpetu juvenil, la agresividad masculina, la batalla, la victoria o la apropiación violenta, sino en el gozo de la cooperación y el compartir. Reestructurar el campo del deseo, cambiar el orden de nuestras expectativas, redefinir la riqueza es tal vez la más importante de todas las transformaciones sociales. Eta hildo beretik ekarri dut bebai beste idazle bat greziarra, Alexandra Odet Kipriotaki, irakurri dut reportaje batean, eta gero saiatu naiz bere biografia topatzen eta ez dut topatu, bera greziarra da eta ekintzailea Grezian, eta berak idatzi du, klaro, hauteskundiak baino lehen, nik ez dakit gaur egun mantenduko lukeen jarrera, baina berak esaten du, oso kezkatuta dago, esaten du bere herrian Grezian, liskarren eta mobilizazioen logika horretan, ondamen kolektiboa, soziala eta gorputz asko oso prekarizatu direla, ezta? Eta berak esaten du, proposatzen duena da, ni luchar ni confrontar, sino desertar, ni reivindicar ni pedir, desplegar aquí y ahora el mundo en el que queremos vivir, ni actuar ni movilizarnos, sino entregarnos a cierto abandono, hacer fuerza de nuestra debilidad, eta hortik joango naiz gero nire hitzaldian, ezta? Adierazpen hauek polemika sortu dute eta polemikoak dira, onartzen dut polemikoak direla, ez da? Baina egun batean, elkarrezketa batean Jokin Azpiazurekin, honetaz, esaten zidan, ni gero eta gehiagoz pentsatzen dut ekintza gaur egun ezekintza bihurtu behar dugula, ez da? Garo, ezekintza ez gaude esaten hemen, Rajoik esaten duen bezala etxean gelditzea, ez gaude horretaz jakina, ez da? Baina ezekintza edo ezekintza eraldatzaile horretaz pentsatzea interesgarri iruditu zait, eta bueno, zuekin ere konpartitu nahi nuen ideia hori. Kipriotak esaten du beste gauza bat. El capitalismo nos exige una disposición permanente al deseo, al contacto, a la producción. Un tiempo permanentemente ocupado bajo presión, en pos de resultados.
hoy es obligatorio estar contentos, ser optimistas y positivos. Eta nik onelako gauzak irakurtzen ditudanean, euskaldunak ikusten ditut. Euskaldunak olakoa gara. Euskaldunak pentsatzen dugu, danarekin aldogula, eta benga aurrera, eta zer esan subjektu politikoaz? Bueno, ba, hemen ekartzen dut Pablo Romero antropologoaren aipu bat. Zein da subjeto klasikoa? Eta berak esaten du, eta berriro ere euskalduna gaudemen. Un individuo autosuficiente, soberano, con voluntad propia y capacidad de actuar sobre el mundo. El sujeto que actúa sobre un mundo objeto claramente diferenciado, como piedra angular de nuestro mundo, referencia indiscutible de la que dependen todos los fenómenos. El individuo que vota, el individuo que toma decisiones racionales y autónomos ante cualquier eventualidad de la vida, el individuo que compra, que consume, que sufre, que ama, que se frustra, que enferma, en definitiva, que afronta los devenires de la vida en soledad. Eta berriro repikatzen dut nik, nire burua ikusten dut oso ondo definizio honetan, ni olakoa izan naiz, eta orain nago, me estoy quitando. Nire asko interesatzen zaizkit ideia hauek, polemikoak badira ere, iruditzen zaidalako eramaten gaituztela beste leku batera pentsatzeko politika eta pentsatzeko etorkizuna, ezta? Eta iruditzen zait gauza hauek sortzen direla gehiago tradizio anarkista eta daukien lekuetan, baina, bueno, errekuperatu dezagun hori, ezta? Bueno, Kipriotakik orduan erabiltzen du, nik erabili dudan, zera, kontzeptu bat, politika edo politika berritzeko edo gizartea, ezta, berritzeko, elkarrekin egote kontzeptua erabiltzen du, ezta? Elkarrekin egote marrarekin jarriko genuke, edo elkarrekin gauzak egite, ezta? Horretaz pentsatzea eta esain beste pentsatzea subjeto politiko, baizik eta egunerokotasunean, eta joitzen zaite hemen berreskuratu ditzakegula aurreko mailan esan diren hainbat gauza adibidez, Ernesto hitz egiten zuenean lurzoro liberatuaz eta jendeak orser egiten zuen, nik uste dut horretaz ari zela, ez da? Elkar egote horretan, ze gauza berriak sortzen diren, gorpuz berriak sortzen direla eta politika berriak sortzen direla, ez da? Egunerokotasunean ehuntzen den zerbait, ez da? Niri ideia hori interesatzen zait, eta ideia horrekin ailegatzen naiz gorputzaren eta emozioen teoria soziala, saiatuko naiz pizka bat sintesi bat egiten, ez da? Ze, klaro, nik elkarrekin egote horretaz, baina beti eraldatzailea izan dadin, jakina, ez da? Eta hori zer da? Zan nahi dut nik ez dakit zer den, nik galdera nago planteatzen, ez dakit nik zer den, baina iruditzen zait, intuitzen dut zer izan daiteken, ez da? Bueno, esaten ari bagara politika aldatzen ari dela, edo nahi dugula aldatu, eta subjektu politika nahi dugula aldatu, edo bintzat galdera ikur batzuk, esaten ari gara pertsona ulertzeko modua, gorputzak ulertzeko modua ere aldatzen ari garela, edo alderantziz. Gorputzak aldatzen bazaizkigu, egiten ditugolako praktika diferenteak, berez, gehiagi pentsatu gabe, politika egingo dugu bestera batera. Osea, bi norabidetan ikusten badugu, eta nire ditzen zait hemen, edo hori da nire erik, eta igual ez duzu ikusiko, ikerkuntza eta politika batera joan daitezela. Zenbait kontzepturekin hasi naiteke, baina, bueno, naiz gehiago luzatuko ze adibide bat eman nahi dut. Gorputzaren teorian erabiltzen diren kontzeptuak materialitatea, performatibitatea, somatizazioa, baina somatizazioa zentzu psikiatrikoan, somatizazioa zentzu gizarte zientziena, erlazionalitatea eta nizkoitasuna, bueno, nik uste eta dibidez dimentsio performatiboaz hemen aretonetan gehiagia ez do dala esan behar, ez da, ba, Butler eta beste batzuk esaten duguna, etengabe errepikatzen ditugun gauzak, etengabe ere aldatzen ari diren gauzak, sariak eta zigorrak, somatikoa izango zen gehiago munduarekiko dugun arreta ez dala kognitiboa baizik eta azalaren bidez, daukagu larremana, edo erlazionala eta nizkoitza, adibide batzu nago ematen bakarrik. Anmari Molek adibidez aipatzen duenean, gorputzak anizkoitzak direla, ez da? Eta gorputzak aldatzen direla, dinamikoak direlak, eta espazioen arabera, segun norekin, segun objektuak zentzu diren, aldatzen garela, eta hori nolabait gure subjetibidadea aldatzen dela. Baina, bueno, azken batetan, eta orain adibide bat jarriko dut, esaten nagoena da, claro, pentsatzen badugu euskaldun izatea, edo feminista izatea, edo ekintzaile izatea, edo antropologo izatea, azken batetan ez dala ekiteko eta sentitzeko erak bezala, ikusten badugu hori da bakarrik, ekiteko eta sentitzeko erak, edo gorputza manejatzeko modu bat, ba horrek eraman gaitzake, beste begirada batetara, ez da? Adibide bat emango dut, ikusteko pizka bat zertaz ari naizen. Valéry Walker Dine da egile bat, bueno, ikerlari bat, Galesen, Galeseko hegoaldean,
desindustrializatu den hiri baten egoera aztertu duena. Bere marko teorikoa da affect studies, oso, bueno, emozioen teoria berezi bat ez naiz hartuko horretan, eta berak, bueno, berak konturatu zen, komunidade bat nahiko kohesionatuta zegoela, eta 2002 urtean, altzairuaren industria galdu zen, eta itxi egin zenean, komunidade aldatu zala, eta malenkonia eta galduta egotearen sentsazioa nagusitu zirela komunidade horretan. Ezta? Nolabait esaten du berak, eta interesgarri eruditzen zaita orain sakonduko dut apur bat, kohesioa balitz, eutxita sentitzearen edo helduta sentitzearen sentsazioa komunidadean, hori galdu egin zen, eta harreman sozialen kudeaketa asko pobretu zala, ezta? Harremanak asko pobretu zirela. Horretarako erabiltzen du kontzeptu psikoanalitiko, baina nire ustez oso korporala dena, edo horrela ikusten dut nik, azalaren kontzeptua Esther Bick, psikoanalistak 60. markadan, begiratu batzutan pentsatzen dugu gauza hauek oso modernoak direla, eta joan behar garatzera, azala kontzeptua erabiltzen du, esateko zer? Esateko adibidez, ume txikiek nola daukia sentsazioa eutxita daudelak edo helduta daudelak. Berak esaten du, azal fisikoa da oso importantea. Zaintzaileek azala edo ikuketaren bidez, baina bereizten du azal fisikoa eta azal psikologikoa. Ezta? Azal fisikoa da bat, eta kohesioa edo eutxita sentitzearen ideia horri azal psikikoa deitzen dio Esther Bickek. Eta ematen du ideia bat, gero aplikagarria dena nire ustez kolektibo batean, esaten du, ume txiki bat galduta sentitzen denean zerbait gaizki dagoenean, zer egiten du? Egiten duena da, saiatu bilatzen ahots bat, objektu bat ezagutzen duena, usain bat, zerbait, ekartzen diona berriro, eutxita egotearen sentsazioa. Ikusten badozue da oso fisikoa esaten ari garena, ez da? Osea, gorputzaren bidez edo zentzuen bidez berreskuratzen du berriro hori. Bueno, hori eramaten du komunidade honen azterketara, eta berak esaten duena da, azken batetan, eutxita edo helduta egotearen sentsazio hori oso prozesu emozionala dela. Azal psikologiko hori izango zela. Zer tasari da? Bueno, berak esaten du, bueno, zer dago helduta edo eutxita sentitzaren horretan? Daude ekintzak, mugimenduak, sentimenduak, objektuak, lekuak, lotura intersubjetiboak. Hau da, jende hori bizi zen, hiri batean, non, performatibitatea modu batez garatzen zen, jendeak egiten zituen lanak modu batez, espazioak okupatzen zituzten modu batez, euren arteko harremanak modu batez batekoak ziren, eta industria hori izten denean performatibitate hori galdu egiten da. Espazioak ja ez dira bitatzen modu berean, harremanak ez dira horrela, langabezian gelditzen dira batzuk eta alde egiten dute, desagertzen dira, espazioak aldatzen dira, eta horrek danak esaten du berak, azken batetan ekartzen du galduta egotearen sentsazioa, baina galduta egotearen sentsazioa da oso fisiko eta oso emozionala. Edo horrela ikus dezakegu, jakina badabe bai sozioekonomikoa, ezta? Dirua galduko da, eta bar, baina bueno, hola ikus dezakegu, ezta? Orduan niri ideia hori iruditzen zait, nahiko grafikoa dena, ulertzeko entoder, orduan, esaten ari bagara, Euskal Herria aldatzen ari dela, edo politika aldatzen ari dela, nola aldatzen ari da performatibitate hori, zertaz ari gara hori esaten ari garenean. Bueno, berak gainera esaten du kolektibidade horretan trauma kolektibo bat sortzen dela, eta trauma deitzen dio bizitza sozialaren oinarrizko eunetan gertatzen den kolpe bat. Ezta? Jendearteko loturak eta komunalitatearen zentzua galtzen da, eta horregatik sortzen da malenkonia eta alako gauzak. Nola bait, bestera batera esateko, esaten dagoena Walker Dunnek da, gorputz fisikoen erritmoak galdu direla, eta lehengo erritmoak, eta gorputz fisikoen erritmo horiek galtzen direnean gorputz sozialen erritmoak galdu direla. Gorputz soziala eta gorputz fisikoak batera doazelako. Zer egingo dugu orduan gure azal hori berreskuratzeko? Nik hau irakurri nuenen, pentsatu nuen, ze gertatzen ari da Arrasaten? Edo ze gertatzen ari da Basaurin? Edesa eta Fagor eta hoien inguruan itxi direnean, edo bueno, hor gatazkak egon direnean. Hemen badaude etnografiak egiteko nahi adina, esan nahi dut, honelako gauzak baditugu, bueno, iruditzen zain nire oso interesgarria, ezta? Gainera, pentsatu adibidez Arrasateko egoera eta hori, ieie bihurtu da tabu, esango nuke. Osea, ez gaude hitz egiten benetan ze suposatzen ari den kooperatiben zera porrotak. Ez gaude horretaz hitz egiten tabu bihurtu dugu, eskerraren konibentziarekin.
bueno, hor usten dut, baina nire iruditzen zait hau antropologiarako dela, bueno, marabila bat. Bueno, orduan, honetaz pentsatzeko, banoa pizka bat vulnerabilidadearen gaira joan nahi dut, eta jarraitzeko harreman sozial eta politikoen somatizazioa eta subjektu politiko horren desera ikuntzarekin, nola ikusi subjektu politikoa esain soberano, esain tinko, esain irmo, ez dakigu non gauden, ez dakigu ze gertatuko den, zergatik esaten dugu baietz, zergatik bilatzen ari gara hipermegaproiektua handiak etorkizunean ibiltzeko, nik, zera, egunkarietan egunero ateratzen dira edo astero, talde politiko batek aurkezten digula hiperproiektu bat, eta esaten dut, unea da hiperproiektuak egiteko, edo gure ehun soziala pizka bat berritzeko eta ikusteko zer egiten dugu gure harremanekin eta hori. Hortik noa, aber, ez dut esaten proiektuak ez direnik egin behar, baina nire ustez lehentasuna ez da hori. Eta horretan sakontzeko, Maria Zapataren bidez, Maria Zapata da antropologa bat, dagoena depresioaren inguruan lanean, eta berak erabili du presentziaren krisia bere lanean, eta pentsatu nun, ui, hau lotuko dut nik nire hausnarketarekin, ezta? Eta, bueno, hemen zaudeten asko jakingo duzue zer dan presentziaren krisia, baina badespadan esango dizuet, presentziaren krisia da Ernesto de Martino antropologo italiarrak 60. hamarkadan sortu zuen kontzeptu bat aztertzeko nekazal munduak, eta ikusteko ba hor bizi ziren, bueno, subjektuen egoera edo, eta irakurriko dute Pablo Romeroren bebai aipu bat hobeto azaltzen duelako, gazteleraz ere doa. La crisis de la presencia es el momento en que la capacidad del sujeto para actuar sobre el mundo con voluntad propia, es decir, la capacidad de agencia del sujeto sobre el mundo, se ve dramáticamente mermada. Los mundos campesinos o primitivos, que estudia de Martino, son unos mundos frágiles, en que hay una mayor indistinción entre persona y mundo, entre los seres humanos y la naturaleza, entre el sujeto y el objeto. Viven momentos de crisis vital, askotan erlazionatuta emakumeen egoerekin, ezta? Baina nik hau irakurri nuenean, pentsatu nuen, eta gu ez gaude presentziaren krisi larri batean? Badago orduan kolektibo bat, eta beste gile batzuk hau tartean, tikun kolektibo, filosofoen kolektibo bat frantsesa, dagoena esaten nola berreskuratu kontzeptu hori eta nola gaurkotu eta moldatu gure gaurko egoera ulertzeko. Eta niri iruditzen zait oso, bueno, oso proposamen interesgarria, ez da? Presentziaren krisiaz hitz egitea, gizakiaz, subjektu politikoaz, gizakiaren agentziaz eta vulnerabilidadaz bestera batera hitz egiteko, edo hitz egitera eramaten gaitu, edo eraman gaitzake, ezta? Eta gizakien eta gizartearen zaurgarritasunaz eta ahultasunaz hitz egiten usten gaituelako, niretzat hori ezinbestekoa da orokorrean, baina une honetan batez ere. Eta, ja, joango naiz, pizka bat azkenengo atalera pasatuko naiz. Eta azken, zera, atal honetan egindo dana da, bueno, ikusi duzu pizka nire jarrera edo nire proposamena zein dan, urduan, kokatu da, ja, zaurgarritasunaren ikerkuntza, teoria eta politika batean, ez dut hitz egingo zaurgarritasunaren kontzeptuaren inguruan, honetaz asko hitz egiten ari da eta asko teorizatzen ari da, eta hor asko dago. Baina batez ere egin dodana da, ekarri bi adibide, nire ustez lotuta daudenak vulnerabilidade horrekin, gure gizartean ematen direnak, eta bi adibide ikusteko nola egin daiteke ikerketa horren inguruan, baina akaso politika bebai, ezta? Lehena isiltasunarena da. Isiltasunaz hitz egiteko zenbait adibide, hiru adibide erabiliko ditut. Lehena beltzuria da, beltzuria da Isier Rozasek Igazko urrian argitaratu zuen liburu eder eta berritzailea eta poetikoa, eta ez baduzu irakurri, ba, gomendatzen dizuet, benetan. Beltzuria, bueno, gai asko tratatzen dira liburu horretan, oso labur hitz egingo dut, gerra, heriotza, memoria, hizkuntza, bertsolaritza, eiza, generoa, baina liburuaren protagonista da Francisco Elizalde, Xamuio izeneko, bueno, ez izenez ezagutiriko gizona, eta Isia Rozasen aitona. Eta Xamuiok bizi izan zuen Marokoko gerra. Eta Marokoko gerra bizi ondoren bueltatu zen Euskal Herrira, eta borondatezko isiltasunean sartu zen, hori dana bere alabak, hori bere jobak kontatzen du, interpretatu egiten du nolabait, Borondatezko isiltasunean murgildu zen gizona, eta isiltasun horrek, haren bizitzan eta gerora,
ba, bueno, sortu duena da bere hilo ba, ringan, gogoa horretaz eusnartzeko eta egin du liburu bat horretatik, esan edo prozesu moduan, prozesu literario eta ikerketa moduan oso interesgarria da, ezta? Baina, bueno, nik isiltasunari helduko diot. Rosasek ez du hainbeste isiltasuna aztertu, aztertu du asko ahotsa eta hizkuntza, ze xamuiok egiten zuena da oso isilik egoten zan beti, baina bertsoak egiten zituen. Batez ere bertsoak eta bere ahotsa entzuten zen bertsoen bidez, bestela etxean eta oso isilik egoten zen. Bueno. Isierrek egiten du Walter Benjaminen zera, ideia, aipatzen du, Benjaminek idazten zuenean lehen mundu gerratik itzultzen ziren soldaduak mutu itzultzen zirela. Eta haipu literala, horroreagatik akaso, itzen ahalmenik gabe, Walter Benjaminek asaltzen duen esperientziaren pobreziagatik mutu galditzen ziren, ez da? Muturreko oinasea eta hizkuntza batera ezinak direlako azken batetan, ez da? Eta badaude adibide asko hau da bat, baina gero nola isiltasun hori musika edo poesia edo bertsoak bihurtu direla, ezta? Eta liburu honetan berak esaten du Rosasek bere hitzak, Samuyoren hitzak falta zirelako hitz egiten dut nik hemen, osea que liburua zentzu horretan da zirargarria eta bikaina, ezta? Bueno, niri ere liburu honek gogorarazten dit Pio Pérezek egin zuen liburua Jose Sapirainen bertso malkoez, ezta? Bertsolarien familia hori, ba, horroreak bizi izan da azkenean bertsoak ateratzen zituztela, ezta? Baina bueno, niri asko interesatu zait isiltasunarena, azken batetan isiltasun hori memoria korporala eta afektiboa dalako, ezta? Kierkegaard, filosofoak esaten zuen, bera medikoa zala, baina medikoa izan balitz isiltasuna errezetatuko liekela pazienteei osabide gisa, ezta? Isiltasuna sendatzailea izan daitekelako. Nik xamuioren esperientzian ikusten dut mutu gelditzea gerragatik, baina ikusten dut bebai nolabait gizon horrek, nire interpretazioa da, sendatzeko modu bat topatu zuela isiltasun horretan. Eta ni pentsatzen dut, eta isiltasuna ez da izango sendatzaile ere guretzako euskaldunoi hainbeste indarkeria, hilketak, atxiloak, elkarren gorrotoak, torturak, nik uste dut, Kierkegaard bizirik egongo balitz guri errezetatuko ligukela isiltasuna. Nik uste dut euskal gizartea itzez gainezka dagoela, diskurtso ez gainezka, eta isildu behar garela pizka bat gehiago. Isiltasunak sosegua ere ekarri dezake. Bigarren adibidea isiltasunarekin, askok ezagutzen duzuen adibide bat, oso labur hitz egingo dut, Eroetxearen ikerketa Itxaso Martin antropologoa egiten ari dana. Eta askok dakizuenez, Itxaso Martinek ere edo batez ere, isiltasunaren ikerketa dago egiten. Berarentzat isiltasuna da bia puntua, ze bere emakumeak Eroetxeetan sartuta egon direnean edo emakumeak Eroetxean egotearen zera hori, egoera hori dago aztertzen, baina bere abia puntua da, bere birramona bat egon zela Eroetxean, eta horren inguruan bere familian isiltasun handia egon zela, ezta? Isiltasun neketsua, isiltasun negatiboa, ezta? Baina bera gero, aurrera joan denean lanean, adibidez egiten ari da edo egin du behaketa Eroetxean, eta konturatu da Eroetxeak oso isilak direla. Baina isiltasun hori ez da beti pisutsua. Berak esaten du, egin du literatur tailer bat soro batzuekin, eta adibidez, batek esaten zuen, isiltasunak interpretazio asko hartzen ditu. Adibidez, erlajazioa, meditazioa, kontzentrazioa, eta gogoetarekin ere lotu daiteke. Errespetua ere bai da isiltasuna, lehen hitz egin dugu horretaz, ez da? Isiltasuna erantzun emozionalen ondorio ere izan daiteke, haserretzen garelako, horretaz idazten zuten soroek. Orduan, Martinek dio, isiltasuna komunikatzeko modu bada ere bai, zergatik ez gaude aprobetsatzen, ez da? Zer egin ikerkuntzan eta politikan isiltasunarekin nik ez dakit, baina nik ikusten ditudanean adibide hauek iruditzen zait gehiago egin daitekela. Agian isiltasun mota asko daude hauteman ez ditugunak. Egon gaitezke pizka bat begira, identifikatu aurkitu pisutsuak direnak edo positiboak, komunikagarriak direnak. Isiltasunaren inguruko sormena literaturakoa edo bestelakoa berreskuratu. Isiltasun horrekin politika egin daiteke nola, pentsatu, ez da? Hirugarren adibidea tortura dena da, eta hemen aipatu behar dut Susana Atxaerandio gure laguna. Eta 2014ko otsailean, Arabako Emakumeen Asanbladako eta Arresiak Gasteiz taldekoek antolatu zuten torturaren inguruko saio bat, oso interesgarria izan zen, ez da, Susana, hiru orduko saioa izan zen,
Susanak eta biok itxein genuen hasieran apur bat, eta gero eztabaida luzea egon zen, ezta. Bueno, nire iruditzen zait, nik uste dut, hemen igual guztiok ez dakizue, atxaeran dio gure Ankulegi elkartekidea eta laguna, 2002 urtean atxilotua eta torturatua izan zen, eta ordutik aurrera TAT elkartean dago lanean, eta bueno, berak badu gogo eta oso interesgarria horren inguruan, baina hartuko dut isiltasunaren ideiarekin lotua zerbait oso. Testigantzaren kasuan badakizue torturaren inguruan testigantza asko erabiltzen dela eta oso importantea dela, baina Susanak testigantzaren beharrari garrantzia kendu gabe esaten du gauza bat, nire ustez esaten ari naizenarekin lotura daukana, eta esaten du: torturatuak Euskal Herrian behin eta berriro egon behar gara prest gure bizipena kontatzeko, eta askotan hala egiten dugu. Baina, berak esaten duena da, jarrera hori auzitan jarri behar dela. Esaten du, zertarako errepikatu ahoz, behin eta berriro, adibidez, komisaldegietan eta espetxeetan gertatu diren gauzak. Batez ere praktika hoiek, batzutan, inguru horretan oso ezagunak direlako, badakigu zer gertatzen den. Frogatuta dago gainera, batzutan hori traumatizantea izan daitekela. Zergatik errepikatu behin da berriro testigantza horiek? Gau, berak esaten du, hombre, agian inoiz, egiaren epaimai bat egiten bada Euskal Herrian, edo egiaren batzorde bat, orduan bai, esan beharko dugu, baina zergatik errepikatu? Bueno, nik hori lotzen dut isiltasunaren beharrarekin, edo lotu nahi dut, parkatu, Susana. Mintegi hartan, Susanaren aizpa batek esan zuen gauza bat, nire ustez, bueno, nire itzaldia nola bai sintetizatzen duena. Berak esaten zuen, momentu batean esan zuen, nik Susana ateratzen ean komisariatik, nik ez nuen gura ezer entzutea, banekien, edo imaginatu nezaken, nik nahi nuen, Susanaren arpegia ikusi eta ikutu. Eta nik hori entzun nionean pentsatu nuen, honek esan digu dana, horretan dago dana, bakarri nahi zuen, Susanaren aurpegia ikusi eta ikutu Susana. Ez zuen gura ezer entzutea. Zer egiten ari gara, inbeste diskurtso eta inbeste hitz, ez da? Nola bihurtu orduan isiltasuna edo isiltasun behar dugun isiltasun hori politika aldarri, ez dakit, baina iruditzen zait hori nahiko bide, ez dakit, oparoa izan daitekela, ez da? Eta, bueno, bukatu nahi dut ja oso labur, gorputz prekarioekin, enbeste adibide bat ekarriko dut, ni asko kezkatzen nauena pertsonalki eta politikoki, eta da Harrera Elkartea. Harrera Elkartea hemen igual badakizue, 2012 urtean sortu zen preso politiko hoien, bueno, hoiak pizka bat hartatzeko eta laguntzeko. Ni jakin nuen nire lagun bat Garbiña Aizkorreta dago lanean oso asko hor, eta daude bilatzen zera babes ekonomikoak eta arpidetzak eta alako gauzeak. Eta bueno, kontatu zidan pizka bat eta gero ezagutu dut pizka bat. Eta kontatu zidanean Harrera Elkartekoa pentsatu nuen, baina honetaz zergatik ez gaude gehiago egiten. Bueno, argi dago, prekarietate osoan daudela gartzelatik, atera diren ja, ez gartzelan daudena badakigu nola dauden, ez da? Baina atera direna, prekarietate juridiko-administratiboa, osasungintzakoa, laborala, ekonomikoa, bueno, kasu batzuk aipatu zizkidan orain ez gara horretan sartuko, baina pentsatu nuen, eta honetaz zergatik ez gaude gehiago hitz egiten Euskal Herrian, edo zergatik ez gaude aprobetsatzen, ez alda izango ez dugu lagura gure ahuldadea erakutsi. Edo zergatik, osea, ez dut, galdera bada, ez daukat nik erantzunik. Orduan, bueno, okurritu zitzaidan, pizka bat ja amaitzen joateko, galdera bat. Eta gaur egun Euskal Herriko preso hoi askok bizi duten prekarietate hori, gorputz prekario horiek esaldi gute hitz egiten orokorrean euskal gizartearen prekarietate sozialaz, ekonomikoaz, politikoaz, somatikoaz. Hori baino gehiago, zergatik ez ditugu erabiltzen gorputz prekario horiek hain justu gauza bat egiteko, askotan egiten ez duguna, eta da, euskal gatazka alde batetik, imigranten gatazka beste aldetik, baditugu gatazkak, ez da, separatuta. Gorputz prekario horien bidez, hauek, presoak edo beste batzuk, ez digute balio pizka bat, klak, ustartzeko Euskal Herrian dauden prekarietate guztiak, eta gaur egun errepikatzen dana hori auzi nazionala, auzi sozialaz benetan hitz egiteko, nire iruditzen zait, baietz, edo hori pentsatzen du nik Harrera Elkarteaz pentsatzen dudan ez da. Bueno, ikusten dozuenez, bukatzen nago, ez nago formulak ematen, galderak egiten baizik,
baina bai iruditzen zait politika eta gizarte harremanak elkarrekin egote hoiek berritzeko, birsortzeko, erregeneratzeko, eraldatzeko, bizikidetza berritzeko edo beharrean gauden testuinguru berri honetan, gu guztion zaurgarritasuna hautematea, aitortzea dela lehen urratsa. Eta horretan ez gara onak euskaldunak. Urratsa nahita eskoa, gure ahultasuna aztertzea. Eta horrekin ikerketak eta politika berriak egiteko unea heldu dela iruditzen zait. Beraz, lehen esan dudan bezala, nire ustez, baina bueno, hau, ez da unea superproiektu politiko edo sozial berriak plazaratzeko, edo hoiekin batera beste zerbait egin behar dugu. Eta horretarako iruditzen zait, lagungarriak izan daitezkela gorputzaren eta emozioen teorian sortzen ari diren zenbait kontzeptu, zenbait teoria, adibidez presentziaren krisia edo somatizazioa edo beste batzuk, lagungarriak izan daitezke azkenengo urtetan saiatzen ari garen etnografia korporal, etnografia somatiko hoiek, gako eta elementu eta azal berriak topatzeko gure ikerketetan eta akaso gure politikan. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko Mariluz. Orain egongo da txanda bat, bueno, ba, galderentzat edo eztabaidarako, hausnarketentzat edo nahi duzuena. Ez, igual ukitxu nahuelako, ez, harreran kontu hori kontatu duzuna, gizarte bezala prekarioak ikusi ditugu beste sektore batzuk. Orduan, itxu jarri dugu trapu bat preso oiguzien inguruan, eta gainea ez dakigu nola lagundu. Karitatea ez du egin nahi, behar dituzte errekurtso asko, egon dialako urte asko kanpoa, oi barrua, oi boi, gizartetik kanpo, ez? Eta badago, ez deula ikusi nahi, eta gaina erabiltzen baditugu prekario izan dian errekurtso hiek, izan karitas, izan aparrun, Paris 1965, burutik entzen zaie, horrea etzaitze zela jun, hoi ez da zure tokia. Eta ni ikusten nahi naiz hoi larria dala, gora. Eta igual, ba, sentimendua handiak inez, zain naiz, esaten. Beno, placer bat izan da, Mariluz, eskerrik asko. Batez ere aipatu nahi dut esan duzuna abandonoari buruz, osea, niri ematen dit, bueno, itxori gustatzen zait pilo bat. Ze bakarrik aipatzeko niretzat dagoela etimologikoki lotuta bandoa galtzearekin, no? Eta nik uste gauza oso garrantzitsua da eta batez ere ba, jaiorekin esan duenarekin, no? Ba, nola jartzen gara bestearen aurrean eta bandori gabe, no? Eta hori oso zaila da. Eta, bueno, aipatzeko bakarrik eta eskertzeko. Baskarian hitz egiten nuen Ernestorekin eta iruditu zitzaidan, iruditu zait gauza bat ez ez garela hausnartzen ari, eta da bebai, zergatik Euskal Herrian izan garenaz, politikaz eta protestaz eta bete itzindariak, zergatik azkenen gurtetan teoria berriak edo gogoeta berriak ez dira sortzen hemen. Orokorrean badakit batzuk zaudetela horretan, baina orokorrean ez. Nik uste dut horretaz pentsatu behar dugula, eta hain justu, bueno, gainera Euskaraz ari gara, eta esan nahi dut gure komunidadean, ez da, pentsatu behar dugula, zergatik ez dugu berritu, ez dut esaten beharrezkoa denik, baina zergatik ez dugu berritu azkenengo 8-10 urtetan
hemen teoria politikoa, ekintzailetza, ez daude sortzen ideia batzuk, bai, badaude berriak, ez dute esaten demokrazia, estatata, zikla, baina orokorrean ez, nik uste dut zerpentsatu ematen dit. Zerpentsatu ematen dit, igual beste gauza batzutan gaude. Horregaitik egin behar da etnografia, haber zertan gauden. Baina, bueno, nik uste dut, kontestu honetan baditugula hainbat galdera, eta behintzat galderak egin ditzagun, ez da gero ikusiko dugu galdera horiekin zer egiten dugun, baina galdera berriak behar ditugu nire ustez, behintzat politikan egon nahi dugunok, ez da eta gizarte aldatu nahi dugunok, behintzat. Baina, bueno, garagardo batekin ere oso ondo goetatzen da, osea, que venga, guazen, ezta?